Kontatuko dizuet. Ze gauza harrigarria diren liburuak eta ipuinak. Badakizue? Ematen digu aukera bidaiatzeko. Ipuin honekin joango gara Errusiara. Gaur egun gauden egoera honetan bidaiatzeko modu bakarra ipuinak dira. Bai, ez dugu behar hegazkina, ez trena, ezer. Gure irudimena erabiliz joango gara. Prest zaudete? Venga, ba goazen. Bazen behin, Errusiako baso batean gizon zahar bat bizi zen. Etxe txiki batean bakar bakarrik. Bere izena Sergei zen eta arotza zen. Arotzak esan nahi du egurra landuz egiten dituela tresnak. Gazte garaian joaten zen bere aizkorarekin basoara egurra bila, rin, ram, egurra bila, rin, ram, egurra bila, rin, ram. Eta han, arbola ikusi aukeratu, tinbitanba, bota, eta egurra erraz ekartzen zuen gainean. Baina gaur egun zahartuta dago eta ezin du horrelako lanik egin. Eramaten du basoara egurra bila joaten denean bere lera, trineoa. Eta hor aurkitzen duen egurrak jartzen ditu eta horrela karga ez du gainean eraman behar. Egun horretan, lan egiteko egurra behar duela basoara joan da. Trineoa hartu eta han elurran gainetik joan da bere egurra baten bila. Baina ez du ezer aurkitzen, ez. Eta ez du sasoia orain egiteko dinbidanba, aizkorarekin lurrean eroritako egurraren bat behar du. Bueltak asko eman ditu, hemendik, handik. Eta halako batean, bere aurrean, horrelako egur puska polit bat agertu da. Ederki pentsatu dut, honekin egingo dut. Ma, bueltan pentsatuko dut etxean zer egin. Orain hartuko dut eta trineoan jarri eta banoa. Baina etxera iritsi baino lehen hasi da pentsatzen. Eta pentsatu du, zer egingo dut? Bi bolina bat? Ez. Txirula bat? Egurrezkoa? Ez. Badakit, panpin bat egingo dut. Egurrezkoa? Ba bai, egurrezko panpin bat egingo dut. Eta etxera joan denean hartu du enborra eta joan da tailerrera. Eta han hasi da lanean. Lehendabizi zirrin zarran, zirrin zarran, zirrin zarran hartu duen puska bat forma ematen. Gero, zer egin du? Plis plas, plis plas, plis plas, plis plas, margotu du. Nahi duzue ikusi? Bukatu duenean nola geratu zaion panpina? Begira, ze panpin polita. Asko gustatu zaio, eta pentsatu du hau ez duela salduko azokan. Hau berarentzat izango dela. Gainera, bere aurpegia, bere amatxoren antza du. Eta jarri dion izena da Matrioska. Matrioska. Eta bere ohearen ondoan dagoen mailan utzi du. Horrela ez da hain bakarrik sentituko. Batzutan triste eta bakarrik sentitzen da eta. Horrela egunero egunero, esnatzen denean, ¡ai! Goizetan, esaten dio. Egun on, Matrioska, zer moduz zaude? Eta iruditzen zaio norbaitekin dagoela etxean. Baina egun batean, esnatu zenean, ¡ai! Egun on, Matrioska, zer moduz zaude? Esan zion. Eta Matrioskak erantzun zion, gaizki! Eta Sergeik esan zion, nola? Hitz egin du? Hitz egin duela egurrezko panpina? Ez dut uste. Behar bada, nere irudimena izan da. Banoa gosaltzera sukaldera. Baina sukaldera joan denean, hor egon da bueltaka. Benetan, Matrioskak hitz egin du? Ez dakit, oso arraroa da. Baina ez dut gelara joan nahi galdetzera. Bada ez bada ere. Ba, utzi du horrela asuntoa eta jarri da martxan. Hurrengo egunean,. Esnatu denean... Ai! Egun on, Matrioska! Zer moduz zaude? Eta entzun du berriro. Gaizki, atzo esan nizun. Orduan, zimiko egin du sudurrean. Ez dago lotan, ez dago ametxetan, esnatuta dago. Eta Matrioskak hitz egin du. Gaizki zaudela? Zergatik? Oso bakarrik sentitzen naiz. Umetxo bat nahi dut. Umetxo bat nahi duzula? Bai. Bueno, ba behar bada, mendian hartutako enbor puska hartatik, egin dezaket zuretzako umetxo bat. Ederki, baina neska bat nahi dut, eh? Neska bat? Beno, ederki, neska bat egingo dizut. Eta Sergei joan da tailerrera, badu berriz lana egiteko. Eta hartu du enborra hartatik beste puska txiki bat, orain txikiagoa izan behar du, alaba izateko. Eta hartu du puska eta hasi da zirrin-zarran, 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 forma ematen. Eta gero hartu du pintzela eta hasi da margotzen plis, plas, plis, plas, plis, plas, plis, plas. Eta geratu zaio polit polita. Nahi duzue ikusi nola geratu zaion? Begira, hemen daukat. Oh, eder, ederra. Eta esan dio, begira Matrioska, hau da zure alaba. Eta jarriko diot izena... Bueno, zure alaba denez, Matrioskari kenduko diot ma, eta gelditzen da Trioska. Bere izena da Trioska. Begira, zu bezalakoa da. Gustatzen zaizu? Bai, oso polita da. Baina nire alaba bada, nere sabela barruan eduki behar dut. Eh? Sabela barruan? Sabela barruan? Ezinezkoa da! Mina emango dizut sabela barruan sartzeko. Ez du inporta, amatxo izatea, pixka bat ematen du mina, baina gero ahaztu egiten da, horrela da. Beno, egingo dizut. Eta matrioska hartuta, eta zerra bat hartuta, horrela ebaki du erditik. Zirrin, zarran, zirrin, zarran, zirrin, zarran. Eta barrutik hoztuta, Trioska sartu du barruan, eta itxi du. Eta esan dio, listo, Matrioska, kontent zaude? Bai, oso kontent, eskerrik asko. Eta bueno, Sergei ere, lasai geratu da, eta pozik. Hurrengo egunean, esnatu denean, ai, egun on, Matrioska, zer moduz zaude? Eta Matrioskak esan dio, nik ondo, baina Trioska ez dakit zer duen, gau osoa ibili da bueltaka hemendik hara, tripa barruan, nik uste dut zerbait duela. Begiratu beharko dugu. A ber ba. Trioska, zer gertatzen zaizu? Denatatik duzu, begira, besoak, begiak, aurpegia, belarriak, zer gertatzen zaizu? Zerbait falta zaizu? Bai, neri ere umetxo bat falta zait. Eh? Umetxo bat? Beste umetxo bat? Ai, ama, baina, bai, eta nik ere neska bat nahi dut. Beno, oraindik enborra hartatik badut puska bat. Egingo dizut Trioska, itxoin hemen. Eta Sergei berriro joan da tailerrera. Eta egur puska hartatik hartu du beste puska bat txikiagoa. Alaba izateko txikiagoa behar du eta. Eta puska hartatik hasi da berriro lanean. Risti, rasta, risti, rasta, risti, rasti, rista, rasta, rista, ran. Eta gero margotu. Eta pintzela hartuta, plis, plas, plis, plas, plis, plas, plis. Oso txikia zen eta azkar bukatu du. Nahi duzue ikusi nolakoa den? Begira. Ai, ze polita! Begira, Trioska, hau da zure alaba. Zu bezalakoa, baina txikiagoa. Ikusten duzu? Berdin-berdina zaretela ematen du. Eta bere izena, lehen bezala egin du. Trioska baldin bada ama, tri kenduta gelditzen da Oska. Zu zara Oska. Ederki, esaten dio Trioska. Baina nire alaba bada, nire sabela barruan egon behar du. Eta Sergeik esan du, ai, ene, berriro, ez, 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 min emango dizu. Ez dola. Borratxo izateak pixka bat ematen du mina, baina gero ahaztu egiten da. Beno, ba egingo dizut zuri ere. Eta zer hartuta, sabela erditik ebaki du. Zirrin zarran, zirrin zarran, zirrin zarran. Eta horrela, hustu du barrukoa eta lekua egin du Oskar barruan sartzeko. Eta Trioska, bere amatxoren barruan, matrioskan. Ederki, eh? Listo. Denak ondo zaudete? Eta matrioskak esan du, ni bai. Eta Trioska barrutik esan du, ni ere ondo. Baina Oskar barrutik esan du, ni ez, ez nago ondo. Eta Sergeik esan du, baina orain zer, ai ama, ai ene, a ber, Matrioska, Trioska eta Oska, zer duzu, zer gertatzen zaizu orain zuri? Ba, nik ere umetxo bat nahi dudala, baina ezer gehiago esan baino lehen, Oska egin du korrika Sergei tailerrera. Eta handik, egur puska txiki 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 bat hartuta, egin dio umetxo bat Oskari. Hartu du puska eta egin du riz, ras, riz, ras, eta hartu du pintzela eta margotu du plis, plas, plis, plas. Baina oraingoan, Oskak ez du esan neska bat nahi duela. Ez dio denborarik eman hori esateko. Eta Sergeik hartu du pintzelarekin margo beltza eta margotu dio hemen gainean bibote bat. Eta esan du, zu mutila izango zara. Begira, Oska, hau da, bueno, ikusi nahi duzue, hemen daukat, txiki txikia, hemen, begira txiki txikia, bere bibotearekin, hau da, Oska, zure umetxoa. Izena, nolakoa da? Oska baldin bada amatxo, os kenduta geratzen da K. Bere izena K da. Eta zure umea da, baina mutila da. Ezin du umetxorik izan. Hemen bukatu da ja umetxoen asuntoa. Bale, ederki, baina nire umea bada, nire sabela barruan egon behar du. Ah, bai, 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 egia da, zure sabela barruan sartuko dut. Eta Oskarekin ere gauza bera egin du. Zer hartu du eta egin du ris, ras, ris, ras. Ireki du, hustu du barrukoa, eta hor sartu du K. Eta Oska sartu du trioskan. Eta trioska sartu du matrioskan. Eta horrela, egurrezko panpinen familia han geratu zen Sergeien etxean, egun batzuetan, bere ohiaren ondoan. Lasai, lasai eta poz-pozik. Baina egun batean, Sergei esnatu zenean, ez zeuden han, desagertu ziren. Eta berak ez daki nora joan ziren. Baina nik badakit nora joan diren. Errusiatik alde egin zuten eta hasi ziren bidaiatzen. Eta bidean aurkitu zituzten beste egurrezko panpintxo batzuk. Eta bata besteen ondoan jarrita. Horrela osatu zuten beste familia handiago bat. Baina beti azkena gure K txikia mutila delako. Orduan, han ginen Errusian, Sergeiren etxean, ikusi dugu panpinak egiten. Baina orain zuek zaudete nire etxean eta Sergeiren panpinak hemen dituzue. Eta hala bazan edo ez bazan, gezurra dela neri ez esan. Muxu bat!.